Talde, bagoaz ikerketa berri batekin, kasu honetan bada bosgarrena, Sleep Duration in Preschool Children and Impact of Screen Time, argitaratuta dagoena Sleep Medicine aldizkarian. Kasu honetan, aztertzen dena, bada ea zemotatako eragina dauzkaten ikatekin lotzen diren aldagai ezberdinek, umen lo egiteko kalitatean zehazki kopuruan, baizen bat ordutan lo egin behar duten aurren kopuru horretan. Horretarako parte hartzen dute ia 3.000 haur hezkuntzako ikaslek eta datu garrantzitsuenak topatuko ditugu hemen behan izango dugun taula honetan. Beraz, bagoaz guztiok 3. taulara eta taula hau badain zuzen ere aztertuko duguna. Bakarrik zentratuko gara short sleep duration atal honetan ikusten duzuenez ere badaukagu social jet lag misalignment, desajuste de jet lag sozial edo horrelako zer izango litzateke itzulpena, eta hau ez dugu jorratuko. Social jet lag honek hitz egiten du gutxi gorabehera zemotatako desoreka dagoen astean zehar lo egiten duten orduen artean eta asteburutan lo egiten duten orduen artean, hori bada gutxi gorabehera social jet lag. Baina hori esan bezala ez dugu landuko. Zentratuko gara short sleep duration atal honetan. Lehenik eta behin nola definitzen da short sleep duration. Ez da ikusten badugu ikur hori, honek esaten digu short sleep duration is defined as a sleep duration less than 10 hours, which is the NSF recommendation for school children. Kasu honetan honek esaten diguna bada short sleep duration bada 10 ordu baino gutxiago lo egitea. 10 ordu lo egitea bada haur hezkuntzako ikasleentzat gomendatzen den kopurua, NSF elkarte edo instituzio honen iritziz. Ikusten dugunez, zenbakiak badaude banatuta alde batetik boys eta girls, ezta? Mutilak eta neskak. Bestalde badauzkagu gure aldagai askeak. Hemen badauzkagu average screen time, present for AMD in bedroom, bedtime AMD use eta bedtime AMD use type. Hauek hemen topatzen ditugun zenbakiak badira OR. OR ikusten dugunean gogoratu badela odds ratio. Pasaden ikerketetan ikusi izan dugun bezala odds ratio balioak. Gogoratzen baduzue odds ratiotan egiten genuena bazen konparaketak egitea erreferentzia talde batekin. Kasu honetan, lehenengo aldagai askea bada average screen time. Eta hemen erreferentzia taldea bada Q1. Nortzuk dira Q1? Haien average screen time ordu bat baino gutxiago den taldea. Average screen time bada zenbat denbora pasatzen duten aurrek pantailen aurrean. Eta erreferentzia taldea bada ordu bat baino gutxiago pasatzen dutenak. Lehenengo konparaketa bada ordu bat baino gutxiago pasatzen duten aurrak versus ordu bat eta 2 ordu tartean pasatzen duten aurrak. Hemen ikusten dugu odds ratioa badela 2,07 eta asterisko dauzkagu. Asterisko hauek adierazten dutena bada P-balioa 0,05 ja zuzenean 0,05 baino txikiagoa dela. Eta zenbat eta asterisko gehi ikusten dugu balioa are txikiagoa dela. 3 asterisko agertzen direnean zuzenean badakigu 0,05 baino txikiagoa dela. Beraz, taldeak ezberdinak dira. Ikusten dugu 2,07 dela balio hau. Beraz, gogoratzen baduzue, zenbaki hauek adierazten zutena bada zenbat aldiz probableagoa zen fenomeno bat gertatzea referentzia taldearekin konparatuz. Kasu honetara eraman da esan genezake Q2an kokatzen diren aurren kasuan 2,07 aldiz probableagoa dela short sleep duration garatzea referentzia taldean kokatuta dauden aur baten kasuarekin konparatuz. Berriro egingo dugu interpretazioa. Ikusten dugu 2,07 eta honek esaten digu, asteriskoek esaten digute 2,07 hau badela estatistikoki esanguratsua. Beraz, bi talde hauek Q1 eta Q2 ez direla berdinak. Hori da esaten digutenak asterisko hauek. Ikusten dugu badela 2,07.
Gogoratzen baduzue, odds ratioak esaten diguna bada zenbat aldiz probableagoa ekintza bat edo fenomeno bat gertatzeko erreferentzia taldearekin konparatuz. Beraz, hemen ikusten duguna bada Q2an kokatzen diren aurren kasuan, alegia ordu bat eta 2 ordu tartean pasatzen duten aurren kasuan, bai pantailen aurrean ordu bat eta 2 ordu tartean pasatzen duten aurren kasuan, 2,07 aldiz probableagoak dela short sleep duration garatzea erreferentzia taldearekin edo erreferentzia taldean dauden aurrekin konparatuz. Bai? Beraz, ikusten dugu, ja bat eta 2 ordu tartean egoteak eragina daukala short sleep duration garatzeko edo 10 ordu, bai goratzen baduzu short sleep duration 10 ordu baino gutxiago lo egiteko. Q3 baldin bagoaz, hau da, 2 eta 3 ordu tartean pantailen aurrean pasatzea, egunero ikusten dugu odds ratioa berdin-berdina dela. Bai, 2,07, asterisko, asterisko, asterisko. Azten gara aztertzen asteriskoak, ikusten dugu ikusten dugu taldeak ez direla berdinak, bai, taldeak estatistikoki ez berdinak direla, bai, p-balioa 0,05 baino txikiagoa delako, eta konparatzen dugu lehenengo taldearekin. Ikusten dugu 2,07, beraz, esan genezake, Q3an kokatzen diren aurren kasuan, 2 aldiz probableagoa dela, short sleep duration garatzeko erreferentzia taldearekin konparatuz. Azkenengo konparaketa bada Q1 versus Q4. Eta hemen ikusten dugu 2,58 asterisko, asterisko, asterisko. Asteriskoak daudenez, ere esan genezake Q4 eta Q1 ez direla berdinak, hau da, estatistikoki ez berdinak direla, eta esan genezake Q4an kokatzen diren aurren kasuan, hau da, 3 ordu baino gehiago pasatzen dutenen aurren kasuan, 2,58 aldiz probableagoa dela short sleep duration garatzeko erreferentzia taldean kokatutak dauden aurrekin konparatuz. Bai? Beraz, ikusten dugu ja 3 aldiz probableagoa dela, ezta? Itxarrasetan esan genezake mutilen kasuan, goratu bagaudela hemen voice zutabean, mutilen kasuan ikusten dugu zenbat eta denbora gehiago pasa pantailen aurrean, orduan eta probabilitateak short sleep duration garatzeko ere altuagoak dira. Bai, beraz, zenbat eta denbora pantailen aurrean gehiago pasa, orduan eta txarrago probabilitateak handitzen dira denbora gutxiago lo egiteko. Ziur asko, umeak denbora gehiago pasako duelako pantailen aurrean, noski, eta bere burua zentratuta egongo da horretan eta ez lo egiteko prozesuan. Ze gertatzen da nesken kasuan? Ikusten dugu nesken kasuan bakarrik estatistikoki ezberdintasun esanguratsuak ikusten direla Q4an. Bai? Baina Q1an eta Q2an ez daude asteriskoak. Bai, ikusten dugu odds ratioa nabarmenki txikiagoa dela, 1,23 eta 1,33. Beraz, ikusten dugu lehenengo bi zenbaki hauek ez direla estatistikoki esanguratsuak, eta beraz esan genezake nesken kasuan berdin diola ordu bat baino gutxiago pantailen aurrean pasatzea, ordu bat eta 2 ordu tartean, edo 2 ordu eta 3 ordu tartean. Nesken kasuan bakarrik eragina izango luke 3 ordu baino gehiago pasatzen dutenean. Orduan bai, nesken kasuan 3 ordu baino gehiago pantailen aurrean pasatzen dutenean, horrek bai eragina izango lukela haien short sleep duration honetan, bai, beraz 10 ordu baino gutxiago lo egiteko prozesuan. Bestetik jarraituko dugu presence of AMD in bedroom. AMD bada ingelesez Electronic Media Device, dispositibo teknologiko, beraz, aldagai honek neurtzen duena bada ea umeak gailu teknologikoak dituen logelan, ala ez, esta presencia de dispositivos tecnológicos en la habitación. Gailu teknologikoak ulertuta modu orokorrean, telebista, PlayStationa, iPada, mugikorra, portatila berdin dio, bai? Mutien kasuan ikusten dugu badela barkatu gauzatxo bat. Presence of AMD in bedroom hemen jasuzenean ematen digu odds ratio balioa. Baina ikusten baduzue hemen ez daukagu erreferentzia talderik. Zergatik ez daukagu erreferentzia talderik hemen? Hau lotzen da, bereziki, ze presence of AMD bada kategoria dikotomiko bat.
Bai? Edo aldagai honek jasan aldituen aldagaiak edo erantzun motak badira bi, edo badauzkazu edo ez dauzkazu. Kasu honetan, average screen time badago erreferentzia talde bat, hemen bi kategoria baino gehiago daudelako. Bai? Hemen topea jarri dute 3 ordutan, baina ere kategoria gehiago sortu alziren. Kasu honetan aldagaia den presence of AMD in bedroom, hemen bakarrik bi aukera dauzkagu, edo presence of AMD edo ausence of AMD. O tenemos o no tenemos. Beraz, el no tenemos bada erreferentzia taldea. Presence of AMD in bedroom ikusten dugu badaukagula asterisko bat. Ja bakarrik asterisko bat egonda ikusten dugu hemen badela 0,0 p balioa 0,05 baino txikiagoa delako. Eta beraz, bi taldeak ezberdinak dira. Presence of AMD eta ausence of AMD ez dira talde berdinak. Odds ratio balioa bada 1,41. Beraz, esan genezake gailu teknologikoak da logelan dauzkaten aurren kasuan 1,41 aldiz probableagoa dela shortest lead duration garatzeko erreferentzia taldearekin konparatuz, erreferentzia taldea gogoratu badela gailu teknologikoak ez dituzten aurrak. Beraz, eragina dauka gailu teknologikoak izatea logelan, noski badaukala. Bai? Ikusten dugu hemen odds ratio estatistikoki esanguratsua. Zer gertatzen da nesken kasuan? Nesken kasuan odds ratioa basuagoa da. Gogoratu odds ratioa batetik oso gertu dagoenean ez dela esanguratsua. Eta kasu honetan ja adierazten digu asteriskoak ez daudelako. Beraz, asteriskoak ez daudenez, esan genezake nesken kasuan berdin dio gailu teknologikoak logelan izatea edo ez izatea, ze ez dauka inongo eraginik shortest lead duration garatzeko. Bai, nesken kasuan ondolo egingo dute berdin dio gailu teknologikoak egonda logelan edo ez egonda, bai. Hurrengo aldagaia bada bedtime AMD use. Eta hau zer da? Bada, ea oheratzerako prozesu horretan gailu teknologikoak erabiltzen dituen aurrak edo ez. Mutilen kasuan ikusten dugu asterisko daukagula. Beraz, bedtime AMD use erreferentzia taldearekin konparatuz, ze izango da ez duela erabiltzen, bai goratu ez hemen berriro ez daukagula erreferentzia talderik, erreferentzia taldea badela porque no lo usa. Osea, el grupo de comparación bada lo usa versus no lo usa. Hemen ikusten duguna bada bedtime AMD use honetan sartzen diren mutilen kasuan 1,61 aldiz probableagoa dela shortest lead duration garatzeko erreferentzia taldearekin konparatuz. Erreferentzia taldea bada gailu teknologikoak ez dituztenak erabiltzen. Nesken kasuan kontraz ez da hori gertatzen. Ikusten dugu berriro ez dauzkagula asteriskorik, beraz ondorioztatu dezakegu gailu teknologikoak erabiltzea oheratzean aldagai honek ez daukala inongo eraginik nesketan shortest lead duration garatzerako prozesuan. Azkenengo aldagaia bada bedtime AMD use type. Eta hemen bai badaukagu erreferentzia taldea eta azpi kategoria batzuk, ezta. Lehenengo erreferentzia taldea bada known, ezta. Ingelesez bada nada, no usa nada. Oheratzerako orduan ez ditu gailu teknologiko horik erabiltzen. Hurrengoa da non portable devices only, kasu honetan non portable devices only, bada gailu teknologikoak erabiltzen ditu eta gailu horiek finkoak dira. Adibidez, telebista, mahai gaineko ordenagailua, PlayStationa. Hurrengoa bada portable devices only, izango litzateke kontrakoa, mugitu aldiren gailu teknologikoak, adibidez tableta, portatila, mugikorra, horrelakoak, eta azkenengo kategoria bada both. Hemen sartuko genituzke gailu portatilak eta ez portatilak. Biak erabiltzen dituenean oheratzerako orduan. Ikusten dugu erreferentzia taldea versus lehenengo konparaketarekin ikusiko dugu non portable devices only. Mutien kasuan ikusten dugu 1,42 asterisko badakigu beraz taldeak ez direla berdinak, ezberdintasun esanguratsuak daude bi talde horien artean, ja asterisko bat egonda goratu 0,05 baino txikiagoa dela p balioa.
Beraz, zer esan genezake? Esan genezake hemen kokatutak dauden mutilen kasuan, bai, alegia gailu finkoak bakarrik erabiltzen dituzten haurren kasuan, 1,42 aldiz probableagoa izango da short sleep duration garatzeko erreferentzia taldearekin konparatuz. Beraz, kaltetzen die, gailu finkoak erabiltzen dutenean oheratzerako orduan. Gauza bera eta are txarragoa da gailu portableak erabiltzea oheratzean, bereziki mutilen kasuan. Ikusten dugu, bi asterisko dauzkagula, bai, beraz P balioa bada 0,05 baino txikiagoa eta zehatzago 0,01 baino txikiagoa, eta ondorioztatu dezakegu gailu portableak erabiltzen dituzten mutilen kasuan 1,41 aldiz probableagoa dela short sleep duration garatzeko erreferentzia taldearekin konparatuz. Beraz, kaltetzen die, bai, gailu mugikorrak erabiltzen dituzten hori, bai, mutilei kaltetzen die 10 ordu baino gutxiago lo egiteko erreferentzia taldearekin konparatuz. Eta azkenengoa bada both, bai, beraz, hemen sartzen direnak badira gailu finkoak eta ez finkoak erabiltzen dituzten haurrak. Kasu honetan ikusten dugu ere, asterisko, ez da, beraz, P balioa esanguratsua, taldeak ezberdinak dira, eta odds ratioa bada 1,75. 1,75, honek adierazten diguna, bada, talde honetan sartzen diren mutilen kasuan 1,75 aldiz probableagoa dela short sleep duration garatzeko erreferentzia taldearekin konparatuz, alegia known taldearekin. Nesken kasuan, bai, baldin bagoaz, nesken kasuan ikusten dugu hemen ez dauzkagula asteriskorik, hemen ez dauzkagula asteriskorik, eta hemen bakarrik asterisko bat daukagula. Beraz, esan genezake nesken kasuan bakarrik bi gailu motak erabiltzen dituztenean kaltetzen diela short sleep duration garatzeko. Bai? Alegia, gailu portableak eta ez portableak erabiltzen dituztenean neskek, orduan bai 1,5 aldiz probableagoa izango dela short sleep duration garatzea erreferentzia taldearekin konparatuz. Halere, nesken kasuan gailu modu independenteki gailu portableak eta ez portabletan ikusten dugu odds ratioa ez dela esanguratsua eta beraz ez dauka inongo eraginik erreferentzia taldearekin konparatuz.